Zergatik, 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 kausazkoak, elako. Aupa lagunok, zer moduz? Gaur arrazoiak galdetzen eta ematen ikasiko duzu. Asteburuan Urkiolako Parke Naturalera joatea proposatu diet lagunei. Oso plan ona da, mendia gustuko dugulako, paisaia ikusgarria delako, eta etxetik hurbildu dalako. Lagunek baietz esan didate, astebururako eguraldi bikaina iragarri dutelako. Eta zuk, balduzu proposamenik astebururako? Olaia eta Peio Aristokia gunearen edertasunari buruz ari dira hizketan, irudiak hartzen hasi aurretik. Aristokia, badakizu nondik datorren izena? Ez? Hori ez zuten pelikulan azaltzen ez da? Txotxoloa. Tira, Aristokia du izena, parean dauden zuhaitz asko, aritzak direlako. Aristokia, Aristokia. Ados, logikoa da. Bukatu da klasea, Maisu jauna. Bai, lasai. Hasi grabatzen. Gertaera baten arrazoia edo arrazoiak galdetzeko, zergatik galdetzailea erabiltzen dugu. Jarraian, aditza eta izena jarriko dugu. Hortaz, honela osatuko dugu galdera. Zergatik galdetzailea eta aditza. Zergatik etorri zara, edo zergatik galdetzailea, aditza eta izena. Zergatik egingo dugu mendiko plana asteburuan? Zergatik esan didate baietz lagunek? Zergatik galderari erantzuteko elako menderagailua gehitzen diogu mendeko perpausaren aditzari. Zergatik joango gara asteburuan Urkiolara? Asteburuan Urkiolara joango gara, mendia gustuko dugulako eta paisaia ikusgarria delako. Gogoratu nola osatzen ditugun ezezko esaldiak. Ez partikula aditzaren aurretik jartzen dugu. Aditz nagusia eta aditz laguntzaileak ditugunean, ez partikula jarriko dugu, ondoren aditz laguntzailea elako menderagailuarekin eta ondoren aditz nagusia. Zergatik ez gara joango asteburuan Urkiolara? Asteburuan ez gara joango Urkiolara, mendia ez dugulako gustuko. Eta noiz jarriko dugu lako eta noiz elako, gogoratu aditzaren amaierari begiratu behar diogula. Dugu badugu, dugulako. Dut badugu, dudalako. Dira badugu, direlako. Osatu esaldiak. Aristokia du izena, parean dauden zuhaitz asko, aritzak direlako. Urkiolara joango gara, mendia gustuko dugulako eta etxetik hurbil dudalako. Astelenean ez gara joango Urkiolara. Mendia ez dugulako gustuko. Arrazoia edo zergatia galdetzeko. Arrazoia edo zergatia azaltzeko. Noiz lako, noiz elako? Hurrengora arte.